Bi euskaldun atxilotu dituzte Venezuelan espioitza karguak egotzita. Nicolás Maduro buru duen gobernuak, Jose Maria Basua eta Andrés Martínez Bilbotarrak giltzaperatu ditu. Espainiako inteligentzia zentroko kide izatea leporatuta. Baita Maduro hiltzeko saiakera egin izana ere. Eguerdion. Astelehen honetan ekin diote Eusko Jaurlaritzako sailek legegintzaldi honetarako aurreikusten dituzten erronkak eta ekimenak jakinarazteari. Gasteizko Legebiltzarrean arituko dira hizketan EAEko sailburuak datorren 2 astetan zehar. Ibone Bengoetxea, kultura eta hizkuntza politiken sailburua izan da astelehena eta euskal nortasuna mundu mailan kokatzeko beharra azpimarratu du. Gure hobetu nahiak emango digu kultura eta hizkuntza munduan nortasunez kokatzea. Munduan egoteak, munduan eragitea esan nahi du, nazioarteko dialogoan aktore izatea. Norbererenetik abiatuta unibertsala izateko gaitasuna lantzea da erronka. Pasaden ostegunean jaso zuen Ruper Ordorika abeslariak Abadia saria Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik. Donostiako Tabakalera kulturunean gauzatu zen ekitaldian, Aldundiak Ordorikaren ibilbidea eta euskal kulturari egindako ekarpena aintzatetsi nahi izan zituen. Eguerdion guztioi. Ordu 2:04 diren honetan emango diogu hasiera aste honetako lehen albistegiari. Bi euskaldun Venezuelan atxilotuta daudela jakinarazi du Nicolás Maduroren gobernuak. Jose Maria Basua eta Andrés Martínezi Espainiako inteligentzia zentruko kide izatea leporatu diete. Espioitza karguez gain, Maduro hiltzen saiatu izana ere egotzi diete. Espainiako gobernuak argudio hauek ezeztatu ditu, eta bi gizonezkoen familiek berriz Venezuelara turista gisa joan zirela adierazi dute. Gainera, pasaden irailaren 9an, euren desagertzea salatu zuten Ertzaintzan, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenaren arabera. Fueron detenidos recientemente 2 ciudadanos españoles en Puerto Ayacucho. José María Basua Vadovinos y Andrés Martínez Adasme en Puerto Ayacucho. Tienen vínculos, sabemos que van a decir que no, vínculos con el Centro Nacional de Inteligencia de España. Más de 400 fusiles, repito. ¿Para qué eran estos fusiles? Estos fusiles eran para hechos terroristas que iban a ocurrir aquí en Venezuela. Eusko Jaurlaritzak astelehen honetan ekin dio legegintzaldi honetarako ekimenak jakinarazteari. Datorren 2 astetan zehar, EAEko gobernuko kideak Gasteizko Legebiltzarrean izango dira. Gainerako alderdiei aurreikusitako neurriak jakinarazteko asmoz. Gaurkoan, Ibone Bengoetxea kultura eta hizkuntza politikako sailburua aritu da lehenengoz. Eusko Jaurlaritzako kultura, hizkuntza politika eta kiroletako sailburua izan da lehena legegintzaldiko asmoak eta erronkak azaltzen eta konexioak sortzearen beharra azpimarratu du kultura, euskara eta kirola batzordean. Kulturak, hizkuntzak, jarduera fisikoak eta kirolak esan dodan moduan konektatzeko gai den interruptore gisa funtzionatzen dute, gizarte kohesioa sortzen dute, eta gure gizartea eta herriaren nortasun garatzen laguntzen dute. Beraz, konexioak sortzea da gure zereginik nagusiena. Horretarako 3 helburu finkatu ditu kultura sailak, alde batetik Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban sortutako kulturaz arro egotea, bestetik euskararen erabilera areagotzeko jauzi kualitatiboa ematea, eta azkenik Euskal Autonomia Erkidegoa Europako jendarte aktiboenen artean kokatzea. Gure hobetu nahiak emango digu kultura eta hizkuntza munduan nortasunez kokatzea. Munduan egoteak, munduan eragitea esan nahi du, nazioarteko dialogoan aktore izatea. Norbererenetik abiatuta unibertsala izateko gaitasuna lantzea da erronka.
Sailak dituen erronkak zeintzuk diren azaldu ditu Bengoetxea sailburuak, besteak beste euskal kulturaren sistema indartu eta sendotu eta gizarte kohesionatua sustatu. Munduan nor garen erakusteko beharrizanari erantzutea ematen jarraitu behar dugu. Eta horretarako, euskal kulturaren eta hizkuntzaren nazioarteko hedapenaren bidea jarraitu behar dugu. Alde batetik, profesionalak munduan kokatu daitezen sustatuz, eta bestetik, kultura diplomazia landuz. Hizkuntza politika sailari dagokionez, euskararen transmisioa ziurtatzea jarri du sailak helburu argitzat. Euskararen aldeko adostasuna lantzea, erraztea eta indartzea da gure xedea. Hilaren 25 arte Eusko Jaurlaritzaren sailburu guztiek emango dituzte euren sailen erronken berri. Bengoetxearen ostean, Mikel Torres ekonomia lan eta enplegu sailburuaren txanda izan da legebiltzarrean. EAEko parlamentarien aurrean eginiko agerraldian, Torresek bere sailaren helburu nagusiak enplegua areagotzea eta lan baldintza eta eskubideak hobetzea direla jakinarazi du. Activa se ha convertido en un derecho subjetivo, de forma que todas las personas que buscan trabajo. Bizkaiko probintzia auzitegiak amnistia legea aplikatu du Bilbon 2019an jasotako eserialdi baten harira. Kataluniako erreferendumaren aldeko ekimenarengatik zigortu zituzten 4 gazte, baina helegite baten ostean baliogabetuta gelditu da sententzia. Lehen aldia da herrialde katalanetatik at amnistia legea ezartzen dela. Getxon polemika murgilduta dabiltza eraikuntza arloari dagokionez pasaden astetik. Izan ere, Algortako 101 jauregia modu irregularrean bota izana leporatu diote Ereaga Atalaia kooperatibari. Herriko EAJko bizinegotzi kooperatibako kide dira, taldeak proiektu honetako erabakietan parte ezartzea erabaki zutela adierazi badu ere. Algortako San Nikolas kaleko 11 zenbakiko 101 eraikina guztiz bota du Ereaga Atalaia kooperatiba enpresa eraikitzaileak modu irregularrean egin du lana, azpiegitura udal zaintzapekoa izan arren. Etxe bizitzak eraikitzen ari dira egun, baina Getxoko udala jakitera eman duenez, obrak geldiarazi dituzte legezkotasuna berrezarri arte. Ereaga Atalaia kooperatibak dio 101 eraikina urgentziaz bota behar izan zutela, uholde handi baten ondorioz. EAJko bizinegotzi 101 eraitsi duen kooperatibako kide dira, baina enpresak berak nabarmendu duenez, bi kidek nahiago izan dute promozioaren erabaki eta kudeaketa tekniko juridikoetan parte ez hartu. Azkenik, Getxoko udala jakinarazi du beharrezko lege neurriak hartu dituela Atalaia Ereaga kooperatibaren kontra, horrek egin dituen legez kanpoko obren aurrean legezkotasuna berrezartzeko. Hondarribiako alardea pasaden irailaren 8an izan zen. Hala, astebete pasa ostean, guztion alardeak, ospakizun honetan emakumen parte hartzea berdintasun egoeran izatea helburu duen taldeak, alarde baztertzailea sustatzen duen AOSE taldeari kritika egin dio. Adostutakoa betetzea ez ezik, legea eta tradizioa ez errespetatzea ere leporatu dio. Hondarribiko alarde ospatu zenetik egun batzuk igaro ondoren, guztion alardeak alardearen gatazkari irtenbidea eman nahi dion eta emakumeek bertan parte hartu ahal izatea defendatzen duen elkarteak gogor kritikatu du alarde baztertzailea sustatzen duen Hondarribiko alardearen ondarea sustatzeko elkartea. Guztion alardeak esan du hondarribiarrek inoiz baino batasun handiagoarekin bizi izan zutela irailaren 8. Alardeko kide Jaizkibelekoek eta ikuslek elkarrekin ospatu zutela jaia, elkarra agurtuz eta elkar besarkatuz.
Dena dela Hondarribiko alardearen ondarea sustatzeko elkarteko kargudunek kontrakoa ikusarazi nahi izan dutela salatu dute, eta adostutakoa legea eta tradizioa ez betetza leporatu die guztion alardeak. Alardeko konpainia guztiak alkatetzaren dekretuaren arabera zegokien ordutegian Gernikako arbolan aurkeztu behar ziren Jaizkibel konpainiarekin espazio hori partekatuz. Baina alarde parekidearekin ez nahasteko ez ziren agertu gainontzeko konpainiak. Horren aurrean guztion alardeak adierazi du alardeko agintarien helburua hasieratik izan zela Gernikako arbolan izango zen nahasketa naturala saihestea. Gainera ziurtatu duten inok sinesten ez duen aitzakia bat erabili zuten, segurtasunarena. Ildo horretan adierazi dutenez paradoxikoena da alarde baztertzailekoak izan zirela segurtasun arazo hori eta tentsio igoera hori sustatu zutenak, azken urteetako presio kanpaina bortitzanetako bat antolatuz. Guztion alardeak mehatxu orokorrei buruz ere hitz egin du alarde baztertzailekoek hilaren 8 baino lehen argitaratu zituzten hainbat komunikatutan plazaratu direla uste izan baitute. Horren adibide gisa idazki horietako batean agertzen den esaldi bat jarri du, non elkarteak ziurtatu zuen neurri legal eta sozial guztiak hartuko zituela. Guztion alardeako hartarazi zuen ez oso larriak dira zabaldu diren mezu toxikoak eta gezurrak, pertsona zehatzei egindako mehatxuak eta alardeko hainbat soldaduren kanporatzea. Guztion alardeak adierazi irailaren 8 Naosek orain arte ukiezinek ziruditen marra gorri guztiak gainditu zituela. Osakidetzak bronkiolitisaren aurkako txertaketa kanpaina jarri du martxan. Aurrei zuzenduriko kanpaina da eta jaioberriak, 3 hilabetetik berako txikiak, goiztiarrak eta gaixotasun kronikoa duten 2 urtetik berako haurrek jasoko dute dosia. Bronkiolitis akutuaren ondorioz jazotako ospitaleratzeak 150 jaistea da ekimen honen helburua. Bronkiolitisa arnas infekzio bat da, eta 2 urte baino gutxiagoko aurrei eragiten die, bereziki neguan. Hasieran, katarroaren sintoma berak ditu, baina egun gutxira aurra arnasteko zailtasunak izaten hasten da, eta hartualdietan nekatu egin daiteke. Suturreko mukien eta listuaren bidez kutsatzen den infekzio viral bat da. Ez kutsatzeko, eskuak garbitzea ezinbestekoa da. Horrez gain, tabakokea saihestea eta aurra haurtzaindegira ez eramatea gomendatzen da. Gaur goizaz geroztik, martxan dira isunak Bilboko emisio baxuko eremuan. Pasaden ekaineztik, depekatuta zuten sarrera Abando, Indautxu eta Abando Ibarra auzoetan A kategoriako eta ingurumen etiketarik gabeko ibilgailuek. Hala ere, orain arte, ohartarazpenak besterik ez dituzte jaso neurria errespetatu ez dutenek. Astelehen honetatik aurrera aldiz, 200 euroko isuna ordaindu beharko dute. 3 hilabeteko egokitzapen aldia igarota, Bilboko udalak gaurtik aurrera jarriko ditu isunak emisio gutxiko eremuan sartzeagatik. Araua ekainaren 15ean jarri zen indarrean eta ordutik sarbideen kontrola martxan egon da, baina isunak jarri beharrean ohartarazpenak bidali dizkiete araua urratu dutenei. Abando, Indautxu eta Abando Ibarra dira mugatutako eremuak eta lanegunetan asteleenetik barikura goizeko 7 iluntzeko 8 arte egongo da mugatuta salbuespenak, salbuespen. Beraz, ezin izango da emisio basuko eremuna sartu, 2000 urtea baino lehen matrikulatutako gasolina motorra duten ibilgailuak eta 2006 urtea baino lehenagoko matrikula duten dieselak. Hori horrela araudia betetzen ez dutenek 200 eurorainoko isunak izango dituzte trafikoari, ibilgailu motordunen zirkulazioari eta bide segurtasunari buruzko legean xedatutakoaren arabera. Hilabeteek aurrera egin ahala, murrizketa gehiago egongo dira, 2025etik aurrera esaterako B ibilgailuek ere mugatuta izango dute zentrorako sarbidea
eta 2030erako eko ibilgailuek eta C etiketa dutenek bakarrik zirkulatu eta aparkatu ahal izango dute Bilboko emisio basuko eremuan. Horrekin osasun publikoa eta Bilboko airearen kalitatea hobetu nahi dela dio Bilboko udalak 2030erako aurre ikusitako ingurugiro helburuak lortzeko. Ekonomiari dagokionez, Arabar Errioxako ardoaren salmentak 4,4% egin du bera mundu mailan 2024ko lehen 5 hilabeteetan. Urte amaierarako 254 milioi litro ekoiztea espero da. 2023an baina 123 milioi litro gutxiago. Eusko Jaurlaritzak sektorearen egoera global zaurgarriari egotzi dizkio datu hauek. Arabar Errioxako ardoaren salmenta 4,4% jaitsi da mundu mailan urteko lehendabiziko 5 hilabeteetan. Urte honetan 254 milioi litroko ekoizpenarekin amaitzea aurre ikusten da. Pasaden urtean baino 123 milioi litro gutxiago. Datu hauek Amaia Barredo elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailburuak jakinarazi ditu Arabako Errioxako mahats bilketaren 29. edizioan. Sailburuak adierazi du ardo ekoizpen sektorea egoera global zail batean dagoela. Inflazioa, tentsio politikoa eta garraioaren eta horniketaren krisiarengatik besteak beste. Sektoreko ekoizle txikiak eta kooperatibak dira batez ere krisi honen ondorioak pairatzen ari direnak. Barredo sailburuak adierazi duenez, Eusko Jaurlaritzak laguntza puntualak emateko tresna berriak garatuko ditu intereseko merkatuan eta merkataritzan neurriak garatzeko eta sektoreari finantza laguntza emateko. Bestalde, Arabar Errioxako ardoa Euskal Herriko merkatuan indartzearen garrantzia azpimarratu du Barredok. Ostalaritzan ohiko eskaintza bilakatu behar dela adieraziz. Bukatzeko belaunaldi berriei laguntza ematea funtsezkoa dela adierazi du sailburuak eta bere sailak hauek babestuko dituela baieztatu du. Siemens Gamesak ez du oraindik argitu zenbat langile kaleratuko dituen Euskal Herrian. Pasaden astean sindikatuekin izandako bileran, enpresak ez zuen zehaztu martxan jarri nahi duen enplegu erregulazio espedienteak nola eragingo duen Euskal Lurretan. Espainiar estatuan, 220 pertsona kaleratzea aurre ikusi du. Siemens Gamesak oraindik ez du daturik eman Euskal Herrian zenbat langile kaleratuko diren jakiteko. Zuzendaritza eta ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen arteko azken bileran enpresak ez du xehetasunik eman abiatu nahi duen enplegu espediente erregulatzailearen inguruan. Urrengo bilera irailaren 24an izango da, ustez Zamudioko egoitza nagusian. Euskal Herriko eta Espainiar estatuko 430 bulego langile kaleratu nahi ditu Siemens Gamesak. Euskal Herrian egun 2100 langilek dihardute bulegoetan. 1600 Eguesibarren, Nafarroan eta 500 Zamudion Bizkaian. Bileran enpresak adierazi du kaleratutako langileak birkokatzeko asmoa duela. Hala ere ez du non edo nola zehaztu. Ela sindikatuak adierazi du ez duela kaleratze bakar bat onartuko. Enpresan ez dagoela inor soberan babesten dute. Izan ere, sindikatuaren esanetan, Siemens Energy enpresako jabeak langileak behar dituela publikoki adierazi du. Gainera, elak gogorarazi du, naiz eta Siemens Gamesak galera handiak izan dituen, Siemens Energyk irabaziak izan dituela. Siemens Gamesak izan dituen galerak, 4 isa eta 5 isa turbinekin izandako arazo teknikoengatik izan dira besteak beste. Hala ere, enpresak adierazi du dagoeneko 4 isa turbinan izandako arazoa konponduta dagoela, eta hauek berriz merkaturatzeko prest daudela. Nazioartean, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidente hautagaiak bigarren atentatu saiakera jasandu ustez. Floridako bere etxeondoko golf zelaian izan da gertaera eta atxilotu dute jada ustezko erasotzailea, 58 urteko gizonezko bat. Terrorist, and he needs to be ended. So we need everybody from around the globe to stop what they're doing and come here.
former President Donald Trump is safe and unharmed following a protective incident shortly before 2 p.m. on Sunday at Trump International Golf Club at West Palm Beach. Ruper Ordorikak Abadia saria jaso du Gipuzkoako Aldundiaren eskutik. Aintzatespen honen bitartez, Aldundiak abeslariak euskal kulturaren alde egindako lana azpimarratu nahi izan du. Omenaldi ekitaldian izan zen pasaden ostegunean, Udane Arbeo. Hamarkadaz euskarazko sorkuntzaren eta kulturaren alde egindako lana aitortu Abadia saria eman diote Ruper Ordorikari Tabakaleran egin duten ekitaldian. 80ko hamarkadan argitaratutako lehen disko haietatik abiatuz, kantagintzaren eta rockaren soro zabalean makina bat abesti eta hitz eman dizkio euskarari. Bere musikaren eta ahotsaren bitartez, iturri anitzetatik edanez, euskal kantagintza muga berrietara zabaldu du Ruper Ordorikak. Unibertso propio bat sortu du, euskaratik eta euskaraz beti. Mugarriz mugarri eraikitzen ari den ibilbide horri esker, sormen eta kultur erreferentzia aberatsak eskaini dizkio euskal hizkuntzari eta euskal kulturari. Diputatu nagusiaren eskuti jaso du Abadia sariaren oroigarria Ruperrek. Aurreko belaunaldiaren lana goraipatzeko probestuna izan du. Hein handian haien gandik jaso nuen barru-barrutik mintzo zitzaidan mundu bat, nire musika gustu egin bat egin zezakena. Anton Abadiak esandakoa oroitu du Ruperrek, herri kulturak eta gure bezalako hizkuntzak laguntza antolatua behar duela. Euskarazko sorkuntzaren munduari begira jarrita piramidaren oinarrien egon beharrean, euskaraz sortu nahian duinki iraunezinik dabilen egila piramidaren bertize menderan kokatzen dela azaldu du. Bistan da piramide horrek ez duela orekarik. Eta sortzaileari behar duen lekua eman behar zaiola herri honetan. Mendozaren esanetan euskararen bizi berritzen asmatu beharrean gaude erabileran eragiten, eta horra hor nabarmendu du euskaraz sortutako kulturari eman beharreko bultzada. Guztion artean, indartu dezagun euskarazko literaturak, musikak, ikusentzunezkoek eta oro har euskarazko arteak euskaldunon bizitzetan duen eragina eta presentzia. Tabakalerako Prisma aretoan euskalgintzako eta euskal kulturgintzako ordezkaritza zabalaren aurrean jaso du saria Ordorikak. Eta atzo jarri zen salgai, Donostiako zinemaldiko pelikulak ikuskatzeko lehendabiziko sarrera sorta. Urteroko ikusmirari jarraiki, 31.000 tiket baina gehiago erosi zituzten herritarrek lehen egunean. Zinemaldiak igande honetan, 31.460 sarrera saldu ditu jaialdiaren lehen 3 jardunaldietako saioetarako. Salmenta ireki den lehenengo egunean, iazko lehendabiziko egunean baino 8,32 gehiago saldu dute. The Glimmers, I Am Nevenka, La Guitarra Flamenca de Geray Cortés eta Stars and Moon izan dira besteak beste sarrera gehien saldu dituzten saioak. Sarreren aldez aurreko salmenta interneten bidez zein modu presentzialean burutu da Zinemaldi plazan. Ilaren 20, 21 eta 22ko sarrerak saldu dira igandean. Astelenean iraiaren 23, 24 eta 25erako sarrerak egongo dira salgai eta asteazkenean 26, 27 eta 28erakoak. Iraiaren 18tik aurrera salmenta zinemaldiko egun guztietarako izango da online zein Zinemaldi plazako lehiatiletan. Zinemaldiko zuzendariak Jose Luis Rebordinosek eskerrak eman ditu salmentaren harreraren gatik. Etorkizunean zifra hau gainditzea zein mantentzea oso zaila izango dela adierazi du. Azkenik, kirol sailean, gure kolaboratzaile Jon Hernandez datorkigu azken egunetako berri buruz mintzatzera. Gaurkoan, estropadak, futbola eta golfa dira protagonistak. Kaixo zer moduz kirolari dagokionez, arraunarekin hasi behar dugu.
Urdaibaik bereganatu zuen Portugaleten jokatu zen El Corte Inglés bandera eta denboraldi historikoa borobildu zuen horrela. Euskolabel Ligan jaun eta jabe izan da, Kontxako bandera nagusitasunez irabazi zuen pasaden astean eta 14. garaipena lortuta marka berria ezarri du. Halaber, talde batek denboraldi berean inoiz lortu duen puntu markarik onena egin du, 227 puntu. Ligako azken jardunaldia emozioz handikoa izan zen. Lehen txandan arituta, Hondarribiak estropada oso ona egin zuen, eta 20 minutu baino gutxiago behar izan zituen lanak amaitzeko, 19 minutu eta 52 segundu hain justu ere. Horren bestez, Portugaleteko bandera eskuratzeko leian sartu zen bete-betean. Kostata eta palak etengabe indarrez astinduta, Bou Bizkaiak 3. luzean kendu zion lehen postu Hondarribiari, eta Orio eta Donostiarrerekiko alde handitu zuen. Horrela, Urdaibai 227 punturekin gailendu zen Euskolabel Ligan, 2. izan da Zierbena eta 3. Donostiarra, Bou eta San Pedro berriz mailaiz jaitsi dira. Atxoko estropadaren aurretik Euskolabel Ligako playoffak jokatu ziren, eta Aresek eta San Juanek lortu zuten datorren denboraldian gorengo mailan lehiatzeko plaza. Futbolan, berriz, Atletikek oso garaipen garrantzitsua lortu zuen Kanari Handian, Las Palmasen aurka 2 eta 3. Sanzetek eta Nikoku lehen zatian sartutako golei esker, Jauregi Zaharren txartel gorriak zaildu egin zuen Lehoien 2. zatia eta Paredesek gola sartu arren sufritzea tokatu zitzaielako. Horrela gauzak bilbotarrak 7 puntu dituzte eta Europako postuetara hurbiltzen dira. Beste alde batetik, Realak partidu dotorea jokatu zuen larunbatean Real Madrilen aurka noetan, baina ezin izan zuten puntu bat ere lortu. Vinicius eta Mbappé golak sartu zituzten 2 penaltiei esker eta iskanbila desente antolatu zen. Bereziki, 2. penaltia ezelako oso garbia izan. Orain, Donostiarrak Mallorcaren aurka jokatu beharko dute astearte honetan, eta garaipena lortzeko behartasuna nahiko handia dute. Azkenik, Alavesek 3 eta 2 galdu zuen Espainolen aurka larunbatean RCD Stadium jokatutako partidan. Javi Puadoren 3 golek azkena penaltiz, baliorik gabe utzi zuten Tomas Konekirin gola eta Babasarroen 2. porrota eragin zuten, naiz eta Tenagliaren golak azkeneraino borrokan mantendu zituen. Kirola aldatuz, txirrendulartxari buruz hitz egin behar dugu. Pello Bilbao 2. izan zen Tadej Pogačarren irabazi zuen Montrealeko sari nagusian. Esloveniarrak 2024ko bere 22. garaipena lortu zuen igande honetan. Pello Bilbao bizkaitarren aurretik nagusituz 209 kilometroko ibilbidean. Pogačarrek 85 garaipen ditu jadanik profesionaletan eta ostiralean itzuli zen lehiaketara Frantziako turre irabazi ondoren eta Quebeceko sari nagusian 7. postua lortuta. Igande honetan lasterketa bat irabazi du berriro, 2022an lortutakoaren ondoren 2. garaipena batuz. Esloveniarrak 24 segundoko aldea atera zion helmugan 2. izan zena Pello Bilbaori, eta 40 segundokoa tropel nagusiko gainerakoei. Esprintean, Julian Alaphilippe frantziarra izan zen liderra. Jon Izagirre eta Alex Aramburu gipuzkoarrak ere hain izan ziren, 5. eta 15. bukatuta azurren. Aramburuk neka ezin erasora jo zuen helmugatik 6 kilometrotara, baina esen Pogačarren parera iristeko modurik izan. Eta bukatzeko golfean Jon Rahm bizkaitarrak irabazi zuen 2024ko Live Golf tituloa igande honetan, Chicagon denboraldiko azken txapelketa irabazi ostean. Guztira $22 milioi saria irabazi zuen, 18 aurten zirkuitoko munduko txapeldun izateagatik eta 4 azken garaipenagatik. Barrikakoak, -11 txartelarekin amaitu zuen Bolingbrook Golf Klubeko txapelketa, 3 kolpeko aldea aterata Sergio García Espainiarrari eta Joaquin Niemann Txiletarrari. Rahm, 2024ko denboraldiko lider bezala iritsi da denboraldiko azken itxordura. Niemann aurkari bakarra zuelarik tituloak kentzeko, txiletarrak euskaldunak baina emaitza hobea behar zuen gainditzeko. Gure aldetik besterik ez.
Beti bezala, 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean €45 ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.